etorri guztioi. Bueno, hemen nire eskuartean dauzkate bi kartel. Bat da 2014 eta bestea 2026koa. Bien artean, 12 urteko diferentzia dago. Eta aurten, ekimen honen 10. edizioa izango da. Bueno, eta horretaz hitz egiteko, hitzez eta ahotzez ekimenaren gainean hitz egiteko nirekin daude Marisa Barrena, Marisa ongi etorri, espaldiko, ez moduz. Ondo, eskerrik asko, familiapena gaitik. Zuri, tertza gaitik, egin bat. Eta Maripa garaita bai, Maripa ez moduz. Ondo. Ondo baita ez. Bai. Bueno, 12 urteko diferentzia, ez? Kartel honen, eta honen artean, ez? 9 urtetan egin izan da hitzez eta hotzez, aurten 10. izango da. 2 urtetan ez da egin, orduan ilusio gehiago aukiko duzu, ez? Hau martxan jartzeko apirilea eta maiatzen, ez? Edo zer? Bai, jentia faltan bota dau eta bai. Osea, que posik aurten berriro ekiteko. Claro, izen ematea zabaldu zen, azteleta zabaldu da, ez? Artitzen nien, ez? Artitzenean bildu gendun, bai edabidetara eta bai lehengo irakurle taldera. Eta, bueno, jentea harin hasi zen erantzutan, batzuk izan emoten be harin hasi ziren. Eta, bueno, ez egia zen, apirilere 16 arte ipini dugu epie, izena emoteko, baina, jendea hasi da izena emoten. Guri ondo jatorkuse, izena jakiti zenbat egongo dien eta talde bako zenbat egongo dien, eta horrek asko erresten daue antolaketi, ez da? Eta gero, kalien bai ikusi dugu, ez da, hase ondo, posten gara eta mesuepe jaso dugu, ez da, gu posik, ez? Azken batean, lehenengo urtetik alde egin gara, beti partaidatzi moten jentiri, ez? Orduen, mikrofonora urbiltzeko bilurrari behent asko kendu dau, leleko urtien danak urduri egon ginen, oin bat lasaitxo baten gara, da, bueno, hori bekiz egiten da, ez? Da, bueno, batez be jentien erantzunen momentuz, edo orain goze, ona izan da, eta posik gauz. Aforo deko, tope bateko, aforo bateko, edo zenbat pertsona hitzagoten duzu edo... Eukiko dugu, baina egitezan... Danak... Dana batera bezgara joaten. Claro. Orduen arabera eta hori, pues hori, hasiko da 4etan, eta 9, bueno, euskalo. 9etan da azken taldie. Orduen 10etan edo amaituko, ez? Edo 9etan hasiko da azken taldika, ez dakigu zenbat apunteko dien azken taldera. Azken taldien egongo diese urten sortzaileek. Testoa sortu da benak, edo gauzen bat sortu da benak. Sortzaileen ordu esan izango da, sortzaileeko arte beti, emoten gendu baino denpora gehitxo guri 7 euren, ez? Espezo da gehiago, ez? Minutu bi emoten ginen zen, da bera, 5, eta beste 10, da beste... Eta ordean sortzaileko ipini duz blokien azkenengo saioan. Ordean zenbat iraungo duen azken saioak ez dugu jakiterik. Aforoa ez dakigu, ez dakinik egile esan. Normalien ez dagoen problemarik... Ez, dana batera ez gara batzen, ez? 4etan duena normalien 10etan ez da egongo. Batzuk egiten da lehidu, egoten diesan ordu bete, edo bi eta joan egiten di, ez da. Eta gero urtetan dago jentiek zeuz edartzen, eta, bueno, dano batera ez gara egoten, esan gurete, han 300 personak parte hartzen badugu lehiduten edo zeuz egiten. Da gero ikusten beste horren bestek, dano batera neskaz egoten, nekaz egon gara batera. Bi data hauek, barikuen jausten diez? Ez da. Barikuen? Ez. Zera, leheneko itzordue eguenien da. Eguenien. Baina, Zugazako arduradunak ezaskun gero denpora zibiliko dala jentie pintxokotera joateko. Berako lana, aholko hori eman dozkun. Zebarikoetan batzuetan estrainaldiek eta egoten direla eta gatsa badala antolatzio. Guk pentsa ginen bariko zeitie gozabitze, baina zine filmean dokumentala eguenien izango da. Eguenien da bai. Zer dudan hasiko da? Zazpiretan. Baina, bueno, 8 amaitut egongo danez, berako hori zauzkun. Pintxokoterako ondo dago, libre dago jentie. Bueno, izaten da, ez? Gentik gero planak egiten da, ez? Mala da, ez? Bueno.
Bueno, entzun biediez, ez da? Aditu antolatzen da bizena be badakizi eta. Badakizi, eta noz hasi zineten ja udara prestatzen, aurtengo prestatzen eta? Zenbat zauzie prestatzen, taldien, eta noz hasi zineten? 6 lagun. 6 lagun zauzien. Eta Gabonetan, bai. Gabonak bueltan. Gabonak bueltan hasi zineten ja prestatzen. Bai, hasieratik egon gara beti 6 bat. Orden, gero 6 ordu izaten izen dien, ez? Bakotxak ordu beten arduri hartzen izen dugu arte. Da, bueno, azken baten gu elkarti bez gara, ez da? Beleek urtien bebatu ginen 6 literatur sale, eta gero, bueno, baten batek itxi eban beste gozo batzuk esalako, barrestatzen joan gara taldi, baina batzuk goz hasieratik, eta gero bestatxuk, berandutxua. Berandutxua, etorri diez, edo deituotxu eta etorri diez, bai. Gauza bat, ja, 10. urtie da, ja, martxan jarri zenetik. Bai. Honen sortzaileo zu izan zinen, Marisa? Bai, bueno, alako amets bat izan zen, Ametsetan izeneko zutabe bat idatzi neuen, eta, bueno, lagun batzuri, literatur sale batzuri bieldu irontzien. Eta, bueno, amets horretan esaten neuen, politixen gozlitzikela horako bat antolatzi, hori zan ametsa, ez? Zure ametsa? Bai, nire ametsa, bai. Egin esateko, pentsetan nengoela ze zutabien zer idatzi, entzun euen Bilbosarra euskaltegi zean antolatzen ebilela jendaurreko irakurraldia. Irakurraldi etengabilitzen da bena arreagan, da zan, zako politiesen hori zengu gehiago, eta orduan hasi nintzen horreri bueltaka, eta horrego goizion idatzen hori zutabia. Pentseuten eukena baino beste bat, ametsa. Eta ametsa horretan esaten egon, politiesen hori zikela Durango mentolatzi, eta igual sarri zen hori zikela gure referenti edo gure protagonisti, eta holako goza batzuk idatzen dituen, eta publiko osanen bildu nontzien nire inguruko literatur sale batzuk. Eta esauzten, idea politia da, hori izan zen uda horretik. Eta idea politia da, baina izango geunke, hola geratu zen da. Esan dut, oportatik bueltan, oportatik bueltan, iraien, taka barriro bieldu nantzien, eta engendun batxarra, da hola ez, monte gendu lerekoa. Eta, bueno, amets hori, lehekotan bentsetan, zelan alioko gara jentien gana, eta, leheko urtien jente asko etorri izan, posik edatu ginen, eta gure asmo esan behin eiki, beste, ametzian hori, beste berrik. Urte baten, ez genuen bentsa urtero ekirik, zen dut horreta zinez berbarik. Baina genuen guztu egelatu ginen da, izan monien, doze polio batzuk partartu horreak ez da, ondo bat. Lotzi pasionean, baina ze ondo gero eta giro hon egon zen. Bueno, datorre urtera arte, eta pentsatu, datorre urtera, ez du esan guk zer horretaz. Eta, balorazio etxeko geratu ginen nien, jentik hau dinota. Ingo badonke datorre urtien da, holantzik, zer esango, holgetan benetan hasi ginen, da, 10. heldu gara, pentsatu. Lehenengoa non izan zen? Lehenengoa, Plateruenan lehenengoa. Eta egin esan, plateruena bebolko behin zientizka bat antolaketa honetan, da, sinestu egin ametsa egize bihurtu zirkiela. Eta, platerueneko teknikari eta laguntzan dizek egin nuen egin esan. Eta horantxek izan zen. Kartele egile beba preste egon zen. Ez dugu ipatu zein dan kartele egilea, bai. Eman da, Larrañaga izan zen, lehenengo urtien, eta arrezkero urtero beraken joz kartelak, urtengoa beraken joz. Eta, holentzik izan zen. Lehen komentatzen egon gara, lehen kaseta hasi baino lehen, Plateruenan izan zen lehen aldia, gero San Agustinera joan zineten, Benito Ibarrenaren parkean bebai egon zineten, eta aurten bi hitzardu izango ditu, bata izango da Apirilaren 16an, ez? Lehenengoa eta bigarrena maiatzaren 15an. Lehena, esan dugu moduan, emanaldia, Lourdes Sirion denen ez gara ferrik pasatu izango da, hau Zugazazin eman da, zazpiretan, eta bigarrena, bai irakurraldi girotua izango dena, Plateruena izango da, ez? Buelta doztera ere, ez? Bai.
ilusio bat, imaginatzen dut, ez? Edo zer? Bai. Hasi izan lekua berriro horra joen eta posik. Horregaitik pentsatu duzue bertan egitea? Edo amargarren urtea izan da osterare bueltatzea Platerunara edo... Bueno, nostalgia portxo badeko ez da. Egiz esan biera ez da. Baina, egon ginen pentsetan, barriro benitan eiki, egon ginen pentsetan, San Agustinan eiki, bai. Platerioan nien, obra behaziko diela, eta hori bilegara, pora bueltak ebilegara ez da. Baina, azkenien, Platerioan nien eiki pentseu da, eta posik gauz. San Agustinan egin junien ondo ez da, baina pizkat igual hotza geratzen da, urriña geratzen die irakurdiek edo entzuliek eta gero, azkena ingendun benitan, eta politia izan zen, ezberdin izan zen, politia izan zen, jende guzti egon zen, denpori eukien zoragarri zen, egin esan bieda, amarretatik gorakoa hotze joen, egon ziren alako, ez hilu. Diozu, gaueko amarrak. Gaueko amarrak, amarrizetan amaitu gendu. Eta maietza zikera. Azkenien, alan benitan egiek beste arazoa sortu lehik ez da, denbora txarrek pinez gero, eta kontu edan, atan horretan, Plateruen nien egin dugu itzorde, eta hasi han eginen, eta gure atarpia naturala da bizango egon kebe ez da. No sé, bloke desberdinak, ze bloke horko diez, maiatzaren 15-ean? Maiatzaren 15-ean, bai? 15-ean. Bai, horra purtso bat errepasua egingo da, orain arteko 9 gaiak, bata bestean etzean, ordu erdiro aldatuta, eta gero amaieran 10 urtez izango da, eta hor sortzaileek hartuko dabe, ekingotzie. Bai, hori lehenengoa. Lehenengo hori zedan, bai. Lehenengoa zan Sarriren obra kosatizek irakurri gendu zen. Eta bitxikeriza bat aiketukot, Lucia izan zen, orduek egin gendu zen, eta Sarriren ama, Natali, egon zan antxe, hasi zanetik amaitu zanera. Hori bai egon zan, zai oso haintzuen. Bakarrik, kafe bat hartuen, eta komunera joatzen. Bestela, antxe jarri dentzitu zen ordu guztiek. Claro, bere semien obri esan azken baten, ez? Eta bine egin duzen iruditzepe, bere semien hazien, berezi esan berezate barik, guretzat eta berezate bai. Eta leheneko urtien sarri zen obri irakurri genuen. Eta horren, bigarren norena irakurri, horra ziginen. Eta norena irakurri, eta sarri zen irakurri ondoren norena. Da orduen, pentseu genuen gaika ikie. Gaika ikie. Eta horren, hortik aurrera beti gai bat hartu dugu, eta horren idazle ezberdinenak irakurri dugu. Baina leheneko urteko enostien, sarri gaze egon ginen abanan. Noz, urtetan? Urrengo urtien, 2015-tien sarri gana joan ginen abanara, bizitan. Eta komente gontzen zer egin dugun, egon gendun dana, grabazio guztiz, zailo guztizek grabeute, bideoan, eta berari opari moten. Eta orduen, esauzko, dago biherreleko esetako hartu zuela. Dago, zela, da biherreleko, guztoren jogu da. Da urrengo urtean, zer pentseu da zue baitien. Hirugarren urterako berak da, esauzko. Durangaldeko idazliek hartizuez. Da hirugarren urtean Durangoko idazlienak hartu gendu zen. Eta bizkatu olantzik joan gara, eta gero bakaizek enjogo beste esan egin joan baina. Itxasoa, bidaia, maitasuna, umore azkena, testak beste, ametsak, bai. Hori galtu behar notzuen, hau lehen aldian 2014 zen, eta ez dakit Sarri ze urtetan etorri zen. Sarri etorri zen, Sarri irakurri eban. Ez dut gogoratzen zenbat urte buelta osara? Ametsak blokia, ametsak irakurri gendunien, egon zen. Eta, berak emondatzen itzaldize behioen, hasieran, ametxe buruz. Eta horren entzungen duzen, txakurra ametxak, eta alako berba pile bat bera batut eukizitu zenak, itzaldi luzia izan zen egile zen, baina interesgarri izan zen. Da gero bera irakurri baina ametxak irakurri genduen urtien, ez da. Eta, urten, ondino ez da puntu, baina pentsetan dugu etorriko dara urten. Pentsetan dugu. Jungo da.
Bueno, orduan, baripa, jentie gogotzu dago, ez? Bai. Gogotzu, ez? Bi urtetan ez da egin, orduan jentiek faltan hartu dago, ez? Jentia eta geube, bai, Bai. Faltan hartu duzu, ez? Bueno, esan bide, baripa ez da hasieratik, molan... No se sartu zineten edo antolaketan, baina laguntzen beti danik. Bai, 3 urte edo. Bueno, ez dakit ametzak egin zanien, bai. Ametzak eta humoria. Osea, azken bixetan. Baina ekarpena interesgarria. Bai, gu esan da, taldetxoa daukagu ika taldea, eta orduan gu saiatzen gaur gure aportazinotxua ikas lehitzen dugu. Ez? Binaka jarri eta elkarri kontetotzau eta jentiape entzun da izen apurtxo bat. Zu sartu zinetetik ika egiten da? Bai, ataltxo batien bai. Eta aurten da ataltxo horrek... Ataltxo hori bai. Aurten... Gila hodeko gero eta urte pasata edo... Ebatu duzue leku gehiago edo... Bai, bueno, 2. urtien leku gehitxu hau hartu ginen, bai. Bai, ez? Bai. Importantie da, ez? Berria sartzie eta idea berria aberastu egiten dago. Hori da, bai. Ez que anitza esetiet aldien ez da gitxi garen, anitza esetiet beti da abantaila ez da. Gu bestela ez ginen hori sartuko. Lehenengo eta behin, nire kasu hementzat ezakidalako, eta bigarren betxatelako hori ekin bururatuko, baina, bueno, berak ekarpen hori egin eta posi gauza, oso posi. Ba, importantia da, ikara sartzea baita ere, importanti. Bueno, gero gazti datu zanime, igual beste ekarpen batzuk egiten dabe, igual gaztien literatura gehiago egiten dabe, edo kantuek, edo. Gero esan bidabe, gure irakurrali jau, girotu edala, ez da? Orduen hor egoten diez, kantetan daben jentie, edo bertso egiten dabe esanak, edo dantzan, edo... Bueno, beste aportazio batzuk egiten esanak, ez? Bueno, gero, betikoak, ikdilaritzek, hor tartietan, bloke bakotxetik bestera, gai bakotxetik bestera, tartien, beti egoten da animazioa esango dut. Eta hauten, nortzuk joko dabe? Bueno, ondino hor gabiz, ondino denpori, baina... Izen emoten da bienak. Izena ematen da. Bai. Apurtzea da tibe joten du, esan bera. Bai, beharrezko izaten da. Ez, bueno, ati joten du gogora erazteko. Oinarte esate baterako, amaierie, beti urte baten izan ezik, luartzek emon dago. Luartzek, talde esango dute profesional batek emon dago, ez? Borondatez, zekaro, hemen diru zera zero dago. Esan bera, aiztu gorduko, dokumentala sugazakoa, Geredia gagaz, alkarlanien antolatu dugula. Eta gero solasaldize dagoela, ez? Bai, solasaldize dagoela eta solasaldi etorko dira, bai gidoilarize eta bai zuzendarize. Hori Geredia garen kontu da. Orduan, bera gaitik espaliz, ezingo gonken hori antolatu Geredia gaitik espaliz. Eta bestia betorten diez, bordatez etorten di danak, ez? Bertsolarize, tikitilarize, eta dantzarize, bai. Hau zeurotan hasiko litzeke? Zeurotan hasiko da? Lauretan. Eta amaitu? Azken saioa 9etan aurrikusi dugu hasiko dela. Hor egongo diez sortzaileek, testo sortzaileek edo bertso sortzaileek edo. Eta gero tartien batetik bestera egongo da animazio pizka bat. Dinote ondo pentsaute dauela, ez, luartzek iztea, ez, amarra kaldera edo derretzeteria kaldera ja gaberako ja bizkatzu bat animazio bizkarak. Bueno, eurentzat ez dakitea iniona da, batzuetan berandu baitzen dugu, baina, bueno, eskerrak lagunetien, lagunonak eta, bai. Eta tartien musika egoten da, bertsolarizek bai, ez? Bai. Hori bai egoten da, ez? Eta egongo da, zara jatu. Gai batetik bestera, beti saiatzen gara baten goza bat sartzen. Eta kafes nibe, bai, ez? Behar izan izkero ez, kafes nintzu bat, ez? Bai, ez? Ez dakit hori bai menik eukiko. Bueno, baten eraman da bai marizan niko, Bai, zarboa beroalek. Claro, hori da, ez? Kafes nibe bat, ez? Lehen komentatzen egon zarie, hartzaldeko loretan hasiko dela, baina lehen berandu hasten zan. Lehen bostetan hasi ginen. Boskatzua berandu. Lehen urtietan, platerunien bezkalize bat euren. Bai. Orduan itxeon bigendun, bezkalize batu arte. Eta alan be, batzuetan negozio egiten gendun, hasiera orduen. Ze, karo, euren negozioa esan, azken baten bezkalize komatia, orduan horiek asko baldintzatzen duen hasikera orduen. Bai. Karo, eta aukera dago lauretan azteko, ez da? Bai. Hobeto, lauretan aztie?
bueno, bintzete azkenengo ordureko begire dausen entzat, konbabize batzutan berandu iten da, Posik egoten gara, baina berandu iten da, azken irakurri bideuen entzat, batzuetan eutxin bilako. Baina, ilusio handia, imaginatzen dut zauzela, jenteren arrera imaginatzen dut ere ona izaten dari dela, ez? Markitzenetik ona, batzu pasatu diez, baina, jenti bat dagoela ja mugitzen edo, zerreren bile edo, ez? Egin esateko, esan dugu moden, arainen hasi ginen zabalkundi motean, eta bai edabideen erantzune, eta bai, zeuen erantzune, eta bai irakurliena, lehenko irakurliena, momentuz ilusioa sortzen da, ez? Alde batik izen emoten batzuk hasi diela, beste batzuk emango da igual bezperan, azken egunien, berdakigu hori. Baina, hori norbera behiten dago eta hola nizioten da, ez da. Baina, egin esateko, ilusioa badaukalien, horrek posten gaitu, ez? Bierre moten dago, baina, gustora egiten da. Bierre moten dago, Maripa? Apurtxo bat, baina Marisak esan dabe moduen, gustora egiten den gauzie eta danon gustokoa, posik. Bierrat, baina nire bierra arduri egiten dut, ez? Ondo ingoete dugu, ondo kalkuleko dugu, sorduek, atzeratuko eta gara, aurreratuko eta gara, hori zeden da apurtxo bat. Naiz eta banatzen dugu zen testo guztiak, nik kronometro egiten da, binen dut, dana lehi duten da, kronometro, eta, neure ordue badeko tondo. Baina, gero, urtetan deuenak lehi duten, batzuk harintxu lehi duten da, beste batzuk astirotxu hau, beste batzuk kostatzen egin mikrofonen, onduan pareti, urteti, jarti, orden ez daue, ezin ja zietz ezin ja kalkula, holan da. Baina, Marisa, zuzeneko bat aldizen eta ez da zinduzu kontrola hori. Ez zinduzu kontrola, baina, gero, asko atzeratzen bada. Claro, ez que ordu asko diez, eta asko atzeratzen baldin bada, asko atzeratzen da. Baina, kronometraute erabati ondo dago, baina, inotez, hori, esan dago, ardura, imaginatzen dut, ardura izaten dozuela, dana bizkatzo bat, ez dan kontrolpera ukitzeko, baina, bai, ordu... Kalkulete ukiten dugu, baina, gero, sortzaile ikasle pasetan da, sortzaile beti denpora gehiago emon izen dut zuen jartez, da? Hauten bai, ez? Baina, gero, emoten dut zuen gehiago, baina, eure gehiago hartzen da batzuetan. Eta horren urrengo atzeti datorrena, atzeratute goi ez da, atzeratute goi. Baina inoz paseaku kontrako, entzute, atzeratu ingo garela, bate bat tabernara joan da, beste taberna batera, eta gero etortzen da nene, ez da atzerapenik, ala, urten ez da atzerapenik, ez da gitu alako goze pasetan diez, baina, azkenien lagun hartien da, eta ez da izeten gara. Eta gero, nik esan dut, ez? Zarrizen berbak erabiliken. Inok agintzen ez tozkulako iten dugu, orduan ba. Hori da. Kontuek ez tozen bonbier, inon, errespeto bat, ez? Parte hartzen dauen guztileri, baina, holan da. Nosarte, nun eskuratu aldabez zarrerak? Zarrerak... Sugasan. Sugasana... Bertan, bai. Bale, sugasan iman, da idauenak, zenbat ze kostu deko? 3 euro. 3 eurotako, ez? Eta bezper arte, egun... Bete arte, behintzat. Bete arte. Hor badeo aforo, Hor badeo aforo. Eunda zenbat diez, eunda berrogei eta. Eunda mabi. Edo eunda mabi. Hor aforo edeko. Baina, lehena entzietu oso moduen hor, gero egongo da sola saldiz eta hor, etorriko diez zuzendariz eta egile orduen. Gidoila dize orduen, horrek emoten dutze. Gu behintzat hori ilusio handi ez antolatu dugu, Aprilenek... 16. Eta gero ja urrengo hilaretien, urrengo hilien... Gero gogoraziko dugu batiro, baina... Zazuiz hasten gara batez behentik izen emon deitzen, eta gero testuak eta preparetan joan gaitesan eta egokitzen, karo. Testo ez dugu azken egunien biltzen, harinak biltzen dugu. Da gero baten bate, ez etzabe moten dau, ezin jeuela, igual oine moten dau, eta gero maiatzean dama boskin igual esantrokasera doa, gurote, baina, Guztu esantrokasari, ez? Eta esaten dut, zu lauretan gurote, eta zu lauretan ez teko zudan entzalekurik, eta zazpidetan ipini bioz, eta hor,
Bueno, hitz eta ahotzez, ja, dagoeneko 10. edizioa, Bai. lerko entzetuko eban, entzetuko eban, dagoeneko ja 10. edizioa dela, Bai. 10 gure etxien, gure etxetik esate bera 10 asko da gero, Beti 10 asko da. 10 asko da. Bai. Zebat asko, 10, beti 10 asko da esate ban, Eta gero ba, ez da, 10, ez da, gero 10 peseta da. 10 gorleko eta 10 milio gorleko eta 10, beti pentsa dut asko da. Asko da. Bai. Bueno, dana, ez dakit prest, edo ia prest, ez? Oin martxan. Martxan. Dana martxan. Ja, makinari ze martxan da, hemendik aurrera, ekin. Aste batzuk falta diez oraindik, baina, bueno, prestaketak eginda, ja, jentiek zarrerak hartu aldaoz, bai, apirilerako, eta hemendik aurrera eukiko dugu aukera bai zure gaz eduteko eta jakiteko ia zelandoan. Zelandoan, eta gogorrazteko bai, jentiari, jakite esan. Bueno, Marisa, eta Maripa, eskerrik asko, placer bat izan da. Dagoeneko, ez dakit, 10 urte hauetan, ez dakit zenbat urtetan egon garean honetaz hitz egiten, ez dakit, batzuetan bai, danak ez, baina batzuetan bai egon gara... Deitzen dauzkuzun guztietan, hementxe gauz. Hori badakizu. Eskerrik asko. Zeu hori eskerra. Bueno, horrengo arte eta a ver, zelandoien. Vale. Eskerrik asko. Vale, zeuei. Bai, bueno, eskerrik asko eta horrengo arte izango da.